Gai, ba, sartzen hasi ginenetik, bana koordinatzaileetako bat. Vale? Bueno, pixka bat egingo duguna da, kokatu gure eskola, nola sartzen kundan ikakai prozesu hau, proiektu hau. Eta gero, ba, bueno, gure lan agorkoa da, ikustea pixka bat, aurrezkuntzan, ze lan egiten dugu. Zuek ere, egon nahi zuen idan ere, bai, eta bueno, ba, era desberdinak, eta bueno, asuntoa da zerbait egitea, ez da. Bueno, gure ikastetxean, ikakai proiektua sartzen hasi zen, berritzeguneak eskaini zigun aukera bat dalata, bai? 2014an, Durangoko berritzeguneak, ba, bueno, pentsatu zuen edo ba, ikakai formazioa eskaintzea inguruko ikastetxe. Orduan, ba, bueno, zuzen garitzen genden eta bueno, ba, ikuste gendun, gainer gure ikastetxean beti egoten ginen, betitze egiten, ba, taldetan, rolde bat az, ikasle guztia, desbarrota, batzuk egiten dute, ikuste gendun, taldetako lan hori gure ikastetxean etxe bilela, etxe hori agundu. Orduan izan gendun, bueno, aukera hona da, eta formazioa eskaintzen digute, eta, bueno, poliki-poliki, ba, sartzen juteko. Kontuak, bueno, ba, erabak izan baietza, klaustro mailan, baina, bai, ba, bueno, ezetz batzukin ere bai. Orduan, momentu horretan izan zen, bueno, egingo dugu, borondatez. Sartu egitezela, ba, borondatea nahi dutenak, ba, proiektu horretan. Orduan gu, jasotze gendun, berritzegunean, formazioa, eta guteko benean gure ikastetxera, eta ba, zabaltze benen, bai? Hor da, urte honetan, aurrezkuntzan beratzi irakasle sartu ziren, lehen hezkuntzan 11, espezifik batetik 2, eta guztira ginen 24. Bai? Bueno, egin du, eta bueno, lehenengo sarrera fasea, ez? Ze, bueno, hiru fase daude, sarrera orokortasun fasea eta sendotzea, eta jaso genuen, sarrera fasea. Bueno, urren urtean ere jarraitu genuen berritzegunean jasotzen eta etorri ginen urren urtean. Urren urtean aurrezkuntzan, ba, bueno, ordurako ja aurrezkuntzan bederatzi hauek, ba, bueno, ari ziren pixka bat, ba, ezetza esan zutenekin lan egiten, da ikuste zuten, ba, gauz interesgarriak eta hola, ba, komentatze ziala, eta ordan erabaki zuten danak sartzea, aurrezkuntza guztia. Baina, klaro, hauek ona pasatzen badira, beste fase batea pasatzen zian. Ordan erabaki zuten berriro ere hasiera fase egitea, baina ja aurrezkuntza etapa bezala. Danok elkarrekin joan gara. Ordan hasi ziren eta bueno, ama Izarra de titala de la Hatzera Bai oso zen Eta orduan ba hori gertatu zen. Orduan, ba, egon ginen, batzuk hasiera fasean, beste batzuk ja orokortze fasean, gitxi batzuk, hemen egon zan, kriston, atzerakada, ze, bueno, ba, oso zaila da, lehenengo faseetik garrenea, aldaketa handia dago, ia planak, egitura, bueno, egon zan, kriston atzerakada. Eta horra zegin jan bueltak esan dut, hau horrelezina. Ze, ikastetxe batean, hori da gu pentsatu genuna, ikastetxe batean, horako proiektu batean, pertsona batzu bakarrik sartzea, ez dauka esan gain eta ez buruek. Zer, klar, ikasle batzu, ja, irakasle batzukin, ja, menperatzen dute, edo, ja, trebi erdia, taldean lan egiteko, urren urtea, juten dia, eserrezakin irakasle batekin, eta, ja, gainere, ba, etorri zian guraso batzu, igual, bizene alaba, zeuskatenak ikastetxean, eta esan ziguten, jo, nire, esan dit egiten ari direla hau. Eta bestiai galdetu diot eta bestiak ezer ez. Eta esan genien, bueno, ba, horrela eta horrela da. Eta orduan urte horretan pentsatu dugu. Gainere, ja hemen sartu zan zuzendaritza berria eta zuzendaritza proiektuan ere bai zan ikastetxean izartzia ikakai proiektu. Osa, zuzendaritzako helburutako bat zan. Horren esan genuen, bai, ala bai. Ja, ez da aukera, da derrigorra. Hau da gure ikastetxeko ezaugarrietako bat. Orduan, ja handik aurrera, ba,
sartu izan diena, bueno, eginean hola pixkat, ze, gara, esetxa esaten dutenak, ba, bizu, eske, uff, kosta hori egiten da, eta peritxarrak, bueno, ba, aurrera, astu pixkat arpeitxarrak, eta guen iria da, ja, arpeitxarrak erdute ikusten, batzuk gehiago egiten dute, beste bat, gutxiago, gila da, baina, arribo gorrit ez daukago, eta hori asko da. Ordan ja, datozen irakazlea, sartzen dira, hasiera fasean, berriak, adibidez aurten ja, ba, bueno, ba, berriak egon dira, LH-ko hiru, aurrezkuntzako bat, eta adibidez, eta espezifikoak egon dira, aurrezkuntzako inor, LH-ko bi, eta espezifikoak izan dira hiru, eta bietatko bi izan dira, zuzendaritzako ia erten egiten dutela, ia, badikoaz, eta gelana, bai? Orduan, bai, ja, gure ikastetxea eta hasierako fase hortatik ja oso hau hemen oso jende gitxi dago eta ja bagoaz goruz. Bagoaz gauza komplikatzen. Ze, gar, zenbat eta jende gehiago, orduan da gehiago komplikatzen da, espezifikoak ere sartzen dira, baina, bueno, gaude pozik arlo horretan. Ba, bintzat lortu dugula urte gutxitan, ba, bintzat martxan hastia. Vale. Eta pixka bat, gure historia. Eta horrein, ba, bueno, pixka bat hori, bera dago aurrezkuntza lanean, eta, bueno, ba, azalduko dizue pixka bat. Bueno, egia esan, niri eskarnik esan zian, bueno, azaldun zuk zer egiten duzun gelan, egunean. Zer ez. Zer egiten. A ber, atera, erakutsi. Ordu eta piku hitz egin ondoren, esan zian, hori bakarri, eta gutxi iruditzen zaizu, hori azaldu behar dozu. Eta ben dago, frega honetan, ez? Zagoan, ba, bueno. Azalduko dizuet, gutxi gora zelan daukagun. Galdera bat, badago baten bat ez dakin adibidez A ere mua, ze B ere mua eta Z ere mua zer dan? Azaltzeko. Esan egite, ez que bali badak izu. Horra gaitik, horra gaitik. Berri, berri, berri. Hori da, hori da, hori da. Hori da, hori da, hori da. Bueno, ba, orduan, lehenengo doik azalduko du A ere mua. Zer da A ere mua? A ere mua da, jolas edo ekintza batzuk egiten direnak talde ikasleen arteko giro ona sustatzeko. Talde kohesioa lortzeko. Talde kohesioa lortzeko, hori da. Ez dauka loturarik edukin kurrikularrekin ere, da, ondo pasatzea, gustora egotea eta giro poli bat egitea, bale? Jara, guk esaten genuen, bueno, ba, ber, zerotik astea, ba, asko kostatzen zaigu, orduan guk, zer egin dugu, ba, urtean zehar, ba, bi urteko gelatik hasita, bost urte gelara arte, ba, zelan daukago antolatuta dinamika guztiak, ez? Eta zeintzuk diren, ba, direz pilota, bueno, bi urteko gelan, azkeneko trimestan, gizajoek nahiko daukatereia izena esaten, ez? Baina, bueno, baina behintzat hor sartzen, horrazten gara, irugarren irulekoan, ez? Ja, hemen ikusten duzue, atxe-atxe irurteko gelan, bai pilota egiten dugula, lehenengo irulekotik kurso maitu arte, eta ja, puzle erraldoia, ba, denek elkarrekin, ba, piezak emanda, denon artean, puzle bat osatuko, adibidez, ez? Ez dira, horrek hemen ikusten dugu, gero maleta, ba, kasu honetan aurten ez dugu egin, baina ni irurteko gelan egon nintzenean bai egin genuela. Orduan zer egin dugu, irurteko gelan maleta egin, laurteko gelan ez, eta berriro egin dugu aurten bosturteko gelan progresio ikusteko, eta oso polita izan da, gainera da, dinamika bat pila gustatzen zaiela. Danak pospozik egoten dira, azaldu labur, bada, guk eskolan daukagu motxila bat, bueno, talde bakoitzak, eta orduan, azten gara lehenengo handereño, ni agertzen az motxila batekin, eta motxila horren barruan ateratzen ditu nire guztoko bi gauzak. Ba, direz, nire familiako argazki bat, ipuin bat, janpintxo bat, eta gero, banan-banan, gero beraiek, bueno, astero edo eramaten dute, zen, karo, egunero oso astuna da beraientzako. Orduan, astean behin egiten genuen, ba, txera eraman motxila eta ekarri. Ba, normalean ematen genien hori barikuetan, ba, beraiek gero denbora izateko, zer aukeratu eta bar, ohartxo bate barruan eramaten dute, ba, gurasoek jakiteko zertarako den, eta beraiek laguntzen dute zer aukeratu edo zer ekarri, ez?
Eta orduan, gero, gelan daudenean, azaldu, zergatik, zer ekarri daben, zergatik ekarri duten, beste ere, ja, posturteko gelan batez ere, eta zer, nork ere oparitu dizu, eta zeinek, zenbat balio duen, erdun erosi zen duen, hainbat gauzak ere, beraiek ere arteko errazioak ere, ba, sortzen dira, ez? Orduan giro oso polita sortzen da. Eta koloretan bakatu da. Zer? Pilota jolasa. Bada, korro handian jartzen dire, eta orduan batek bere aurkezpena egiten du, ba, ni fulanito naiz eta pilota pasatu besteari. Ez? Baina, claro, hemen ikusten dugu, ez gaude hiru urteko gela, lau urteko gela, bost urteko gela, osea, dinamika berdina denbora guztia, osea, sartzen ditugu gauza bat, segun zen lantzen ari garen, suposa dezagun, lanbidea lantzen ari garela, ba, ni nagusitan, erizaina izan nahi dut, eta pasatuko dio pilota fulanitoari, horrek esango du, osea, egokitu egiten dugu gaiari. Ez gauz, ba, lau urte gauza bera egiten, bestela espargarri izango zen, bai? Eta koloretako mundu adibidez, da dinamika bat gutxi landu dugula, ni nago bost urteko gelan, hirugarren trimestrean egin nahi dugu, baina oraindik ez dugu egin. Ba, kostatzen zaigulako, eta gutxi gorabehera hor. Hau orientatiboa da, ez du, honekin ez da, ez dugu esan nahi derrigorrez bete behar denik, baina bai lagungarria dela, ez? Eta orain kurtso amaieran, seguru ba, guk adibidez dinamika haue baino gehiago landu ditugula, eta hori gehitu egingo dugu, datorren ikasturterako, ja kurtso, urrengo kurtsoa zen denean, ba, segun nun dauden bakoitza, ba, jakiteko, ba, begira dinamikaen artean, ba, hause egin dezakegu edo beste batzuk, bai? Laguntzeko behintzat. Eta lego zatiak, ba, dinamiken artean esen agertzen, baina bai erabiltzen dugu laurteko gelan eta bosturteko gelan da, beti gela guztietan daukagu ume batzuk, ba, ez dutela parte hartzen. Egoten dira isilik, ez dute, eta beste batzuk gehiegi hitz egiten dutela, claro, beti bezala, ez? Orduan, hemen egiten duguna da, forroan egonda, ba, ezakit, asteburua kontatzeko, edo gai bati buruz hitz egiteko, bakoitzak parte hartu ondoren lego pieza bat hartzen da. Orduan, denon artean egiten dugu eraikuntza bat. Hasieran ez dakigu zer izango dan, baina claro, batzuk hitz egiten ez duen normalian adibidez, ba lego pieza ipini nahi dau. Eta hori pintzeko derrigorrez hitz egin behar du. Orduan horrek bultzatzen du edo laguntzen du parte hartzen. Zen azken finean hori da gun lortu nahi duguna, ez? Eta horregaitik sartu genuen dinamiken artean lego zatiak eta asko erabiltzen dugu, bai lau urteko gelan eta bost urteko gelan. Eta gero galderak edo. Eta hemen daukagu, ba, egitura, ez? Orduan, bere muan lan egiteko era dala, ez? Orduan guk erabiltzen ditugu horre birakaria, folio birakaria, bat bilau, arkatzak erdira, eta daukagu jarrita be marrazki eta etxa, baina lehenengo hiru hauek behintzat garbi daukagu bost urteko gelan amaitzen dutenean hori ezagutu behar dutela, zergatik lehenengo gero lehenengo mailan egitura hauek lantzen jarraitzen dutelako. Orduan beti lotura bat egoteko lehenengo mailakoekin, ez? Orduan lehenengo mailan derrigorrez beraiek hasten dira horri birakaria, bat bilau eta arkatzak erdira erabiltzen, ez? Orduan, zelan egiten dugu, ba, hiru urteko gelan, ba, horri birakaria, ba, eske ekipoak egiten ditugu, hori ere kostatzen zaie, eta, ba, ekipoa ez da taldeko gelako bezala, eta orduan, gero azalduko dizuegu zelan egiten dugu, orduan, atxe-atxe hiru, ba, horri birakari, hirugarren trimestean egiten dabe, gero ja, lau urteko gelan trimestre guztietan eta bost urteko gelan be, berdin. Bat bi lau asko kostatzen zaie, egitura. Azken finean, ba, txatzen, ba, bakoitza berea egin nahi dau, kostatzen zaie erabakitzea adostasun batera iristea, eta orduan, ba, bueno,
Egia esan, adibidez, bost urteko gelan erabili genuen ekipoak egiteko, ekipo bakoitza dauka izen bat, taldea, ez, talde, hemen adibide batzuk ekarri dizkizu etero zuek ikusi nahi baldin bat duzuen, eta gero, orain azkeneko trimestrean ja nagusiagoa direlako, bai gehiago erabiltzen ari gara, ez? Eta arkatzak erdira, ba, sarritan erabiltzen dugu pila gustatzen zaielako. Berea da hartzen dituzte arkatzak, erdian jarri, ah, bai, bai badaki guzelan egin behar dugu, venga, guazen, eta hori lantzen. Ez gero, bai? Bai. Eta CRM-uan, ba, erakutsiko dizkizu gero adibide batzuk, ez? Ekipo... Ez duzu behar saldu zer den beta, ez? Bueno, bai, esan du bat ez du agapatu, beta C zango dizu, bueno, bai. Eremua da, azken finean sartu zara ja edukinekin, ez? Maila kurrikularrea sartu, ordan. Ikasleak egin behar dute zerbait, jarduera bat egin behar dute. Baina antolatzen da era batean. Orduan da, antolatzeko era hori da egitura. Orduan, egitura bada, barrila, folio birakaria, adibidez, folio birakaria da. Hiruron artean egin behar dugu lan bat. Orduan, nik egiten dut zati bat. Pasatzen dizu, egiten duzu, urrengo zuk egiten duzu, eta ja egin dugu lana. Folio birakaria da. Eta, bueno, barrilau da, ba, bueno, bi eta bi, ez da? Zue bion artean demagun, ba, izen bat asmatu behar dugu, ez, taldearen txat, bueno, ba, zue biok erabaki. Zeuena, lehenengo bakoitza pentsatzen du berea, bere izena. Eta gero, zue biok hitz egin, eta gu biok hitz egiten dugu. Zue adosten duzu, izen bat. Guk adosten dugu, beste izen bat. Eta gero orduan, bari bide, ba, momentu honetan, zue eta ni, bakoitza berea. Eta adostu behar dugu, eta bat atera ere, hori da, barila. Arkatzak erdira, da, lan bat egiteko lehenengo ondo ulertu behar dute. Ondo ulertu behar dute zer dan egin behar dana, eta ordura arte arkatza guztiak erdia. Ondo dakigu ulertu dugu, bai, zela, ikasle batek azaltzen du, jasonetan irakaslea. Eta orduan, ba, hartzen dute arkatza, eta edo boligrafoa, edo egiten ari dira. Bale, eta egin. Eta gero, arkatzak erdira. Eta marrazki eta hitza, hau nahi zakordatzen dugu, zertan marrazki ez dugu, egin, zen azken finean da, andereñoak ematen di hitz bat, beraiek irakurri, nola ez dira gai oraindik irakurtzeko, gure laguntza behar dabe, ez dute ondo ulertzen, eta horregatik utzi dugu azken trimestreako, ez ala ere ez dakit egingo duguna da ez. Zaitasun handiak ikusten ditugelako. Bai, hau da, LH-en dago itzen jolasa, berez, itzen jolasa da, egitura bat, eta hau da, aurrezkuntzarako egokitzapen bat. Hor, ba, bueno, totxoa, bikeko totxoan agertzen da horietako bat. Eta zeremua da, a ber, guk ikaslei, gure ikasleak ikasi egin behar dute. Taldean nola lan egiten da. Guk ere bai ikasi behar dute. Ze guere elkartzen gara, formazio zaiotan usten ridikula egiten gendun. Ze jute ginen ikastea, lan kooperatiboa zer dan, ez da esatzen ziguten. Baina, poneos en grupo eta, tenez que decidir, diskusioa zinek idatzi behar du, zinek egin behar du, zinek... Osa, desastre. Orduan, gure ikaslea, berdin, ez dakit, eh? Orduan, guk erakutsi egin behar diego. Orduan, zer da, bada, tresna batzuk erabiltzen dira, ba, hori lantzeko. Nola lan egin behar dan, taldean, zer egin behar dan, nola egiten dan, hori dana. Da, tresna batzuk erabiltzen dira. Gero, asaltzen da hemen, Baina zer emuan bakarrik lau urteko geletan hasten gara, trimestre guztietan, ez? Bai lau eta bost urteko geletan, eta hori erakutsiko diezu gelan egiten dugun, ez? Adibidez, gelan, hau da, gelako lana, ekipoen kuadernoak, ez? Bueno, nik ekarri dizuet, ekarri dizuet, gelan dako zena erama, bueno, bai, ekarri dugu, ez? Bueno, da, karpeta, ba, erabilitako karpeta bat, eta orduan, ba, ekipoen kuadernoen lana bat.
hemen jartzen dugu bakoitza bere taldea eta erabakitzen badugu adibidez animaliak aukeratuko ditugu. Ba venga, talde bakoitza ze animali izan nahi duen. Baina horretarako ba bat bi lau egitura lango egin gendu, ez? Ondoan beraiek azkenean enbadidez, hemen erabaki zuten, gero daukagu gainera zera genuen, ba tigrea, suposa desagun, ez? Ba tigrea. Ba bueno, ba interneten topatutako argazkia beraiek aukeratzen zuten eta ja ekipo hori da, ez? Eta daukateia garbi ze ekipo diren. Osea, ez dira taldeko, osea, gelako taldia, ez daukate zer ikusirik. Ze normalia bosturteko gela, bueno, ekipo lana egingo dugu, eta beraia badakite, eta zertzen dira, eta ba, ez dauka zer ikusirik ekipo eta taldea. Bai? Ulertzen da? Ez dira txokoko taldea. Ez dauka zer ikusirik. Daukago ekipoak sortuta ikaskuntza kooperatiboa egiteko. Eta beraiek hori badakite. Claro, hor zer gertatzen zen, hor gure artean eztabaida egon zen. Eta, claro, gutxokotan dauzkago ikaslea, baina txoko bakoitzean daude igual, sei ume, bost. Eta orduan, lan kooperatiboan esate ziguten, ba, ekipoetako zenbakia ideala, hiru edo lau. Eta hiru edo lau. Ekipo bakoitzean hiru edo lau. Eta zer dira kidea, ekipoarako, zuk? Kidea guk, bai. Eta beti saiatzen gara, ba laguntzeko edo laguntza egiteko prest dagoena, osea pizka denetarik egon behar dira talde horretan, zaintasunak daukana, pizka gero elkar laguntzeko eta ikaskuntza kooperatiba aurrera eramateko. Ekipoa zehalo heterogeneoa da. Ez da, homogeniorik ez. Bai, urte osorako. Taldeak aldatzen dira, baina ekipoak eske bestela txikia dira. Bai, ekipoa beti berdina. Eta nire kasuan, ekipo bakoitza dauka, ba begira, hauek guntxia erabaki zuten, beste atirreak, eta nik apal baten daukat, jarrita, eta beraiek, bueno, ba, gaur, ekipo lana, ba, untxi taldea, untxi, eta beraiek zertzen dira, eta jazta, badakite. Bai? Eta gero daukagu, ba, zer emurako ekipoaren valorazioa lau urte, ez? Eta orduan, bakoitzak, ekipoko kide bakoitzak, idazten du bere izena, eta gero, bai, adibidez, hemen ikusten dugu, bakoitza bere izena idazten dau, eta parte hartu duzu, ba, kao, parte hartzen badu, gometza berdea, eta ez badu parte gorri, dana berdea, klaro. Arri dago, ez hemen ez da ikusten, baina ikusten badago, zer gaizki ikusten dira kolorea. Ez dira kolorea ikusten, baina bueno, a ber, ikusten da, Bakoitzak jartzen dau, bat edo batek ezetz, baina klaro, adostasun bat ere ditu behar dira, Parte hartu dozu, ba, bai. Urbane, parte hartu dozu, bai. Eta gero, beste hil lagundu diezu, ba, bai. Ba, honek ez. Ba, bueno, ba, urrenguan, ba, badakigu, ba, lagundu behar dugula, zela lagundu, ikasi behar dute. Zer da lagutzea, esatia, hau jarri behar dala, ba, ez. Ez? Hombre, garbi dago, orain amarter dietan, DBH-koek azaldu dituzten kriston proiektuak, eta egia da, pasada bat, ze gauza politak egin dituzte, baina txiki ekin hasi behar garela. Hori garbi daukat ni. Eta batzuk esaten dute, jo, eske oso txiki adia, bi urteko gelako ezer egiko dute, basi dinamikoekin. Jolasa dira. Jolaseko beti prest dauz. Eta azken finean hor, talde kohesioa lantzen ari gara, ez? Eta gero ja, lau urteko geletan eta bost urteko geletan, ba, azten gara ja egiturekin, ez? Eta guan, ba, poliki-poliki, hola betetzen da, ben? Eta bost urteko gelan, ba, klaro, ja, hamen, irudia, jarri beharrean, ba, ekipo, ze ekipoa izango dien, ba, beraiei ja idatzi, marrasko egin zuten gu, aurten txakurra izango gai. Bai. Ba, horri birakaria erabiliz, ba, bueno, ikutu erabiliz, ba, bueno, ba, denon artean txakur bat, eta benga, idatziko dugu txakurra, ba, zelan izango da. Ba, holan, ez?
eta ekipoaren valorazioan, ba, hemen izenak ere jartzen dugu, ja posturteko goletan daudenez, ja ez daude gometxik, bakoitzak idazten du bai edo ez, eta parte hartu duten desan beharko dute, ea bestei lagundu diete eta txandak errespetatu dute, hiru zutabetan, ez? Eta hau da adibide bat, ez? Ba, hemen agertzen dira izenak, eta bana baiz, ba, baten hon baten. Claro, eske, ea guztiteko gelan, asko landu ondoren, zu, ez duzu lagundu, ia beraien artean ez da behiratzen hasten dira. Ba, zu lagundu beharko dugu, diguzu hau egiten, eta ez duzu lagundu, ba, horrein hemen ez ipini behar dozu, ez? Eta guaina hor, hasten dira, ez da behiratzen artean. Nikos, aldera da. Bai. Horre zizko, nik ez dut baina dugu, eh? Bai. Baina nago eskuntzako nahiz. Horre egiten dutenean, valorazio, autobalorazio eta esan dutenean... Be, hau, ekipo, ze, valorazio egiten duguna, egu behin gaude, beraiekin, eh? Bai, baina berezkoa esatzen bada ez du lagundu. Eta horrengoan, valorazio ez du lagundu. Atxe-atxe gertatzen da, eskotan... Baina adibidez, izan daiteke, ba, badaki, momentu honetan da, errez azterratzen den bat, badaki zuen. Eta hori gero hortik kanpo lantzen da, gero horrera egitura eta, horretan. Eta momentuan ere, valorazio momentuan be bai, baina zergatik ez duzu parte hartu. Jo, ba, begira, hau ze egin dugu denon artean, ikusi beharko duzu bat, elkar lana ez, ze politare atera delitzu dan, ze ondo parte hartu behar duzun, hau aurrera eramateko. Eta poliki estrategian bat edo lebitzen duzu, hori bera lantzeko ikusten duzu nien ikasle hori eseskoan dagoela eta ez gula dagoetzen. Kasu honetan esaten dizut, zan, momentu horretan, bestela gana da, oroko rean da, bai, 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 eta guau, bai. Lagundu dugu, txanda respetatu dugu, parte hartu dugu, eta dana zoragarri izan da. Ba, bueno, poliki-poliki... Gero, egitura bere lebitzen den, horri bueltan bateko edo beste nun baten hortika parten. Nik normalean momentuan ere bai planteatzen dut, ze beraiek behar dute derri horrez momentu horretan. Arazoa sortzen denean momentu horretan hitz egitea, ez? Zer uste baduzu gerorako ia astuta daukate. Baina normalean bai momentu horretan eta beti ekipo lana eta lan egiten dugun bitartean handeleño dago beraiekin, eh? Hori bai. Galdera bat, baita, noizero egiten duzu horrelakorik edo, zein ekin zainagero? Guk egiten dugu, gero erakutsiko dizuegu, baina egiten dugu beti gai berriarekin, gai bat ja prestatzen hasten garenean, derrigorrez sartzen dugu egitura bat. Ba, segun ze gai dan, ba, guk esan dugu, bueno, ba, horri mirakaria ba, aspalditik ez dugu landu, edo bat bila gutxi landu dugu, ba, bueno, ba, gai honetan, hause egingo dugu, venga, eta... Iru gela gauz eta kasu honetan, ba, bueno, irurok elkartzen gara eta erabakitzen dugu zer ere. Eta bukatzen dut ekintza, egiten dute balorazio. Bai. Guretzako importantea da, zer bestela urrengo gaztea pasatu duen, ja ez dakite zer egin dute. Da, egin ahala, bai saiatzen gara, ba, egin behar duten lan kooperatibo erreza izaten. Eta harina, atxeatzen dauz, eta orduan, guztoko gauzak izan behar dira, agian deron artean marrazki bat sortu, edo egin. Zan behar da, harin azken pilean egitura hori lantzeko, eta gero gauza guztiak ezin da asko luzatu. Beste laspertu egiten dira, bai? Ba, taldean lan egiten dagoen bitartean, gainontzekoak zer egiten dute, zertan ari dira. Zesan duzu talde batek egiten duela zurean, ez da? Bai, eta normalean egiten duguna, ba, gero, txokoetan egoten direnez, txokoetan egoten denez, handeleño, ni gu egoten gara ekipo lanarekin. Berai esaten diogu, bueno, ekipo lana egitera noie, bakoitza bere txokoan egongo da, eta ez etorri ezin ezko da, klaro. Baina esan duzu ez dira taldekide bera, oda, txokoetan daudenak, egongo dira espazioan zean? Normalean gelan barrotatzen dugu, txokoetan egoten dire. Txokoetan egoten dire. Baina esan daitezke hauek, talde bakoitzeko... Ni bai, mai bat hartzen dut, eta venga, ekipo lana. Lau hauekin edo hiru hauekin. Eta orduan beste guztia daude txokoetan, dagokien txokoetan. Hore, prestatzen dugu, beste txokoetan egin behar duten lana, nire joaren beharrez daukaten ekintza egin izan beharko litzateke. Bezela, denbora guztia zure gara joango dire. Bai, guan dugu. Bai, bestela. Hamar minutu faltasun. Ja, bere alamantzen dugu, ja txapa ez dugu, bere agon bandai.
Eta orain, erakutsiko dizugu, bueno, hau da posturteko goletan egiten diren dinamikak eta... Bai, holan da, holako kuaderno bat, ez? Eta guk, niretzako oso baliagarria da, azken finean da, txantilloi bat guk ipintzeko, ba, dinamika, ba, irakasleok, zeintxu garen, epa, ez eske batia ikusten daltana, baina. Ez, orduan, hemen jartzen dugu erabilitako dinamika, baina hau egin ahala, eh? Normalean egiten dugu, zen, eta ikusten duzu, eskarnek esan, eraman daukazu moduan, arkatzez idatzita eta tatxoiz beteta, bai horrela ekarri dut. Da, egin ahala, betetzen dudana, eh? Bestela astu egiten zaigu, ez? Orduan, ze dinamika da, suposa desagun, ba, pilota, noiz, ez da egun zehatzen izan behar, baina direz, irailaren hasieran, okurtso hasieran, ez? Burutu den jarduera zelan egin dugun, jartzen dugu, zen motatako zelan egin dugun, zen momentotan burutu den, ba, ez dakit, ba, etxera joan baino lehen, edo patio eta gero, guk egokia ikusten dugun momentuan, non egin den, bakorro handian, segun, zen motatako dinamika izan den, ez? Eta gero bai, balorazioa ba, batetik bostera borobiltzen dugu eta justifikaten dugu. Baina da, momentu baten. Osea, egin ahala, esartzen zara eta minutu baten betetzen dugu. Ez? Eta, klaro, hau da kurtso osoan zehar, egindako dinamika guztiak. Eta oso baliogarria da, zeren hau amaitzen denean, badibidez, laurteko gela, datorren ikasturtean, bosturteko gela, daudenei, ematen diezu, eta eskura daukate guk zer egiten du. Azken finean da erra simple baten, beraiek izateko, ba, ze dinamika landu ditugu, ze gaiarekin eta ba, ze gero egiturak ere hemen dauz, Hemen lehenengo zatian dauz dinamikak eta beste zatian dauz egiturak, ez? Hemen daukagu, ez? Egitura, ba berri. Erabiltako egitura, ba, horri birakaria, do, dana dala. Gaiaren izena, suposa dezagun, ba, eskola dala edo beste gai bat dala. Ez? Hor zehazten dugu, aplikazio momentuan, gaia horretik edo bitartean, hasieran, bukaeran, azken finean da, borobiltzea edo gurutze bat egitea, besterik ez. Eta orduan, gero data, ez da jartzen dugu, ba, ez martxoaren lehenengo 15aldian, ez da zehatz mehatzen jarri behar, zelan burutu dugun jarduera, zein momentotan burutu dugun, gero txokoetan bada, zein txoko erabili dugun, ba, plastika txokoan, hainbat, eta nola antolatu dira beste txokoak. Ba, lehen aipatu dugun moduan, ba, normalean, ba, ekipo lana egiten ari garen bitartean, gero ja, beraien daude txokoetan, ba, hainbat gauza edo, segun zer den. Beste momentuetan bada, baina egia da, simple da, momentu baten betetzeko direna. Balorazioa egin ahal ere gu baloratzen dugu zelan irten dan eta justifikatu egiten dugu. Eta hemen daukagu jasota, kurtso osoan zehar guk, badirez, hau posturtekoek, baina laurtekoek berdin daukate. Beraie betetzen dute egiturak eta dinamika guztia kurtso osoan zehar egindakoak behintzat. Eta gero pasatzen diogu besteari. Zaloan, ba, behintzat, erreferente bat daukago, ez? Beti lagun, oso gal lagungarria da. Horrek ez du esan nahi hau egin behar denik, ez? Baina, bueno, hor dauz eta, bueno. Eta lo justifikazioak daukan alde hona da, ba, hor baloratuta dago zuk zer egin dozun. Eta orduan, ba, bueno, pintzen bada, bila, ba, zehose... Zaitasunak ikusten ditugu. Orduan, idazten da, zer betik ez du ondorten? Ba, momentu txarra izan txalako eta ekainan 18 txalako eta azkola zeuden. Edo ez dut ondo antonatu. Edo materialez dago gile izan. Edo. Orduan, ba, horrek ematen zu aukera, ba, beste ira batea zuzentzako. Eta... Hori da, nahi uste dut. Gora bera. Jarriko ditu zuhurreko bezalez, dituzun desberdinak. Egitura eta dinamika.
bai, dana dau, oza, holan ez daukagu, ez? Eta zieran daukagu dinamikar, hau edan dinamika dira, eta gero erbitik aurrera ja dira editura. Bai, nana la bat, ematen nahi badu zuei utzi eta bidaltzeko ez da problemako da zuei. Bai, linkatu bi daude eredua. Bai, PowerPointan bai. PowerPointan bada, orduan nahi baduzu eskatu hori da. Zaketan daukagu. Hori da. Estatalen funtzionatu esen azta. Bai, eta horretariko pizka de zuei bere ikusteko. Bideoa grabazio guztia saiatuko dira blogean jartzen. Guztia duzue blogearen lotura edo. Orduan saiatuko dira horre gote. Bera zuen eskura, zego da dana. Hori izan da dana.